Gabón, buenas noches. Fútbol Sala, como todos los martes, recogiendo la actualidad de este deporte, este magnífico deporte, que en las últimas semanas nos ha traído noticias importantes. Sigue la Liga, ya se ha celebrado también la Copa de Guipúzcoa, y en este sentido, tiempo de invitados. Gonbidatu berriak, hain zuzen ere, Bilkoin Legorretako jokalari bat, Martin Iraola izango dugu gurekin, bertan hemen dago, Donostira gerturatu da. Beste lagun batzuek, hitz egin behar zuten, nire ustez, baina, bueno, Martin Iraola bakarrik izketan. Gabon, zer moduz, ondo? Bai, guztua, bintxe. Asai? Bai. Beste taldekideak ere, bere erakusten zuten plato honetan, baina, bueno, datorren urtean edo beste egun batean izango da, ulergarria da, eta errespetagarria gehiago dena. Bueno, aski urrutik gelditzen da, urtarrilaren 13an gaude, baina, nahi nuke pixkat hitz egin, nola aldatzen alden talde bat, ligan berdinketa bat izan zuena, garai hartan, kopan, gaskan jokatutako Gipuzkoako kopan, eta Altza Futsalek nola irabazi egin zuen ligan 8 bat gainditu zenuten Altza, eta finalerdian nola galdu egin zenuten ere, kopa eta liga edu zer ikusirik, eta formatua ezberdina, 15 minutuko hori, nik ez dakit eragina duen edo ez, baina nola esplikatzen aldugu? Bai, bueno, azkenen dana dakigu kopa kompetizio ezberdin badala, baina, bueno, usteet argi ikusi zala nola galdu zen gure taldeek, ez? Usteet bastante partidu zai ezan, bagenekin behaiek zerta juten dien futboletaz aparte gauza asko ditue, oso ondo baita, azkenen behaien lana hori da. Eta, bueno, uste danak ikusi genuen partidu bat beste batzuk ez zuela ikusi, eta guztua ebili ginen, baina, bueno, ezin zantzan irabazi partidu sortiturten. Nola izaten da hori beste futbola, beste kontu horiek, Beste futbol hori baita landu beharra da, no? Claro, landu beharra da, eta kudeatu behar dira gauza guzti horiek ere, Denborarekin kudeatzen dira, 11ko futbolean hori gertatzen da, Askotan ikusten lehen mailako talde bat, bigarren ref edo, hirugarren ref edo, lehen refeko talde batetik arazoa izaten dituzela, hori horrela da. Eta usteet bai tentsioa asko hobeto jakin zuten tentsionatzen, gure bai jokalari oso gazte dazkeu eta igual presio asko jendea bastante zeun ikusten eta partidu hoi. Eta gero azkenen danak ikusi genituen bi akzio rarito egon ziren, uste danak ikusi genitula gure alde ziela, baina bueno, guztua gaude, juerga berdin bota genuen, así que ondo pasatu genuen. Nahizu gehiago apatu golak, golak hor, arbitra epaia bertaratu ziren, izan zen, amaitu zenean norgehiagoka, eta nik gainetik ez dut zer ikusi. Alako abiadura nola ikusi zenuten? Bai, ez, nik gukero analizatu genituen, eta momentu nire igual tensiokin eta gaizki ulertu daude, baina lehenengo gola deskanso baino lehen nahu da. Bai. Hor gertatu zena da, lehenengo hor bi korner jarraian egon ziren, eta lehenengo korner bat sakatzen do 2,3 segundu faltan, eta botatzen do eta kanpoa dijoa direkto. Eta 2,3tik pasatzen da 0,40. Orduan, hor denbora tarte bat dago, nun etzan gelditu denbora. Baina, bueno, alare, txirrinakin hortxe dudatan gerentzen, baina, bueno, bai egia da, 0,40ekin denbora txola ematen. Baina, lehenagoko denbora bat gelditu baldin mazan igual barrun egon zen, eta beste gola egia da, kamera momentutik eta zuen tokitik igual etzala oso ondo ikusten, baina... Eta abiaduraren gatik gehiago da. Azkenen arbitroa nik ikusi nun zetokitan zen jarrita, hor kamera bat bai zen. Oso gertu zegoen, Bai, kamerografo bat bai hortxe zeon, eta kamerografok esate diguna da, bi bote baloiak barrune bat entula. Baina, bueno, unea zetorri negarritea. Ez. A ber, da, kontua negarretea, baina bai horretz. Bai. Maien gainean jartzeko gauza dien bezala. Hori ere, berak bere adierazpenak aipatzen alditu, eta horreta ez da diskutatu behar bere hori. Argi eta garbi hitz egin horri buruz. Baina, kanpo guztik berdin ikusi genula, ez? Osea, bai antiguoko taldeek hor zeudela, eta janrakok eta beste bi talde horiek zeudela ere bai, ustet gure alde esate zuela ere bai, eta ez digute ezer zor, eta orduan irutzen zaigu pixkat injustizioi bezala, baina, bueno, guztua pasazarekin da ambiente politxo. Egia da, eta aipatu egin zuen hori Perezek garai bat, bueno, elkarrizketa batean esan zuen, kopa ezberdina da. Kopa bihotza
tentsio hori kudeatzea, emozio horiek kudeatzea, beste joko bat da, azkenean, ez da? Gu gaina banekin, eta gu gaina dauzke bi jokalari oindik 18 urtein gabe dauzketenak, eta azkenen... Bi amazazpikoak. Eta bai ere bai tentsioi sentitzen dute lagunek gradan daude, jende asko zeon, badakik galtzako ere bai asko estutzen dutela, eta azkenen momentu horietan baloia nahi izatea hankatan egukitzea oso zaila izaten da. Beste gustukoa duzue, edo zuk kasu honetan, Martin Iraola, gustukoa duzu formatu hori? Bai, gustatzen zait kopa azkenen baita daude talde batzuk nun gorako taldeekin jolasten duten, eta horrek ere bai motivazio hori ematen dizu behien kontra jolasteko eta ikasteko. Eta egia da, 2-3 partidu jolasten die Final Four honen aurretik, eta egia da gustoko deula. Gero gainea Final Four egune gure lehenengoa da, eta egun politxe bizi izan genuen, eta giroa eta giroa hona izan zen, orduan intentzioak eba berruren urtean behize sortatzea zaigun. Eta kasu honetan ere, aipatzen duzun bezala, ez? Akatsetik ikasi, beste joko hori ere landu, ikasi, eta azkenean ere sendotu. Hori da kontua, ikasteko, sendotzeko eta garatzeko indarrak sustatzeko. Gaina azkenen gure helburu argi da, kopa azkenen festa egun bat zan, baina gure helburu argi dago kategorizigotzea dela, eta playoffetako egunetako ere bai ondotorriko zaigu golako partidu jolastea. Aipatu behar da ere, babes hori, zaleen babes hori oso garrantzitsua dela. Jokatzen duzue lehiatzeko, baina lehiatzen bali baduzue, aukera gehiago izango dituzue garaipena eskuratzeko. Ez du esana garaipena eskuratzeko duzen beti, baina guztiz ere zale horiek hain gertu izatea, zuentzat ere bere garrantzia du eta herriarentzat ere bai, ezta? Ikusten da, beti guk nahi izan dugun gauza da beti herriko jendek guri bultzatzea, guri laguntzea ez, eta hori azkeneko urteetan ere bai irabazten goaz eta hori jendentzak gustagarri da, eta ikusten da baita emaitzetan gu etxen momentuz, etxetik kanpora ondo gabiltz, baina etxen ikusten da emaitza hori lortzen diteula, eta oso gustu daude jendeen erantzunekin. Bultzada hori nabaritzen da arrepila kiroldegian, pentsatzen dut, Bai, gaina kiroldegi txiki bada. Joan behar dut, ikustera batean giro hori, ze aipatu didate, giro zoragarria dela, eta, baliagarria ikusteko eta ikasteko eta gustora egoteko kirola eginez dena. Guri behintzat asko laguntzaigu, gaina gehienak lagune die ezagunek danak, eta asko kuadriakok eta hola, eta orduan bultzatu iteka gure artean, indarra emateigu eta esan emaitzak aurrera atatzeko laguntza handia dela. Herrikoa zarete guztiak edo Tolosako ingurukoak edo... Ez, danak herritarrak da. Kontutan hartzekoa ere. Arrobi lana hori ere garatzeko, talde bat bali baduzu ere, baina atzetikan ere baduzu, ez da? Atzetik jende asko gero ere bai gaztetan, jende asko esaten do beak bilkoinen jolastu nahi dola, edo umentzako ere bai ilusioa da gure ikustea. Referente batzuk zarete azkenean, ez da? Batzutan bai, herrintzako umentzako gehien bat ikusten dutela igual futbol asko ikustegu telebistakoa bai, baina gero guri ikustea eta oso hori da. Eta horregatik behintzat bai, saiatzeka behintzat referentzi pixa izaten. Eta Gipuzkoa mailan zuek plazaratzen duzu azkenean Legorretako izena. Bai, horra hori bai gutzako garrantzitsua da. Azkenen gaina dana Legorretako izan da sentimendu desberdin bada eta oso gustu bazatzen. Hori ezberdina izaten da, aldagela batean hori nabaritzen da, ez? Bai, danak azkenen kuadria bezala gara, afarik iten diteu, juergak ere askotan batea ukatzeiteu, eta ez da bakoitza bere kuadria auke, baina bai azken notatzen da herri txiki bat izan da ondo emateko da. Gauza guzti horiek profesional mailan ezberdinak esaten dira. Ez dugu hitz egingo 11ko futbolean, lehen mailakoetan, bigarrenean, hirugarrenean, laugarrenean nahi baduzu, baina egia esan, aldagela batean denak ingurukoa balin badera edo gertukoa balin badera, hori azkenean entrenatzaile batek esaten zidan, 5-6 puntu direla. Ez dakik hori horrela den, ez den horrela, baina bihotza denok elkarrekin egotea bere eragina izaten du, ez? Bai, azken denak helburu igualagati borrokatzen dugu, eta denak herrikok izatea ere bai, eta zure herrin jolastea, zure herrigatik, bai, gutzako ere bai oso garrantzitsua da, azkenen gero ere bai, olako evento bat pasatzen denen eta jutekanen, azkenen herri guztia dator guri animatzea eta herri arrotasun hori ematen dizu azkenen. Arrotasuna zuen garaipenekin ligan, orain arte, berdinketa bat, duzu dakar, beste dena garaipenak. Bai, gaina berdinketa hori 20 segundu faltan edo lako zero izan zen, eta bai, oso guztago bat zer izan, momentu zondo guaz. Bultatuko naiz berriz ere eta gaindutu duten altza 8 bat,
Eta gero beste formatoan jokatuz, eta kirol honen handitasuna da hori, ezta? Bai, uste dut azkenen argi da, hor. Horri ikusi izan futbolen jolasten hasten dienen asko zaundigo gehala, eta horri niretzako hor dago emaitza 8 bat, ze futbolen azkenen gu begea. Baina, bueno, behien lana ondo egiten due, entrenadorek ere bai badaki zerta jolasten duten eta zein behar dauketen guri irabazteko, eta hori oso ondo dintzuten, eta hortxe emaitza. Non hasi zinen jolasten zu? Nik futbol 11 jolasten nuen hasieran, txikitan. Nabaritzen da, hasi nintzen lazkan. Nabaritzen da, baina ikusi, joan den urtea Martin Ibarbia izan zen pixka nire jokalari dirdirtxua, Janrabluko jokalaria, oso, iruditzen zen, oso jokalari ona, eta lehenkoan sartu zen, hau, entrenatzaileak ezan berehala, eta beste bat, Ruen. Eta lerratatik, eta beste jokalari batzuk ere bai, eta... beste batzuk ere bazke baina, azkenen bai... Zu 11ko futbolean hasi zinen... Ni hasi nintzen Lazkaon. Lazkaon. Eta gero Lazkaotik Ordizia pasa nintzen, eta gero ja bai Covid horrekin eta pixka ja osten juntzi zaiten futbol 11an jolasteko, eta herriko talde hau eukita aukera pare bai ikusi nun, eta Bilkoinen hasi nintzen. Eta gero urte horiek izan oso ondo juntzala, eta bai Rubenei eta nahi laburuk oportunidad eman zigun, Rubenek etzun nahi laburun jarraitu eta ni bai. Zuk bai? Bai, eta nik 2 urte nitunan, eta gero azkenen huelta Bilkoina guztuan naholako bai. Martí, ze iruditzen zaizun laburuko giro hori, beste futbol bat, beste martxa bat dela eta aipatu behar da, ze eskarmentua aterazu zenuen hortikan? Bai, ni azkenen laburu oso guzti nintzen, netzako laburu oso garrantzitsua dela eta beti lagundu dit, oandik behaien umen entrenadorea naiz, eskolakoa, eta esan oso guztuan nabilela. Eta bai, ni laburun hasi nintzen lehenengo 2. taldeen jolasten, eta 2. talde hortan danak etxeko ginen, pina ginen, eta hor Liga Baskatik 3. mailako ascensoa lortu genuen. Eta baita ibili nintzen 2. B mailakin entrenatzen lehenengo urten. Eta hor, jendea profesionalizatu dago, beste nivel bada, eta beste denbora bat okupatzen dizu 2. B maila hortan egotea. Eta horren urten ja bai salto eman nula 2. B maila. Baina oso guztua eman diziten oportunidade guztiagatik, azkenen Bilkoinek ez dizu ikusgai ematen ez, eta ni laburun jolastagatik Euskal Selekzioekin gu naiz, eta beste gauzen ditut, enituna lortuko laburua junga be. Beste gauza bat, herrian nabaritzen duzue, aipatu bezala zaleen laguntza hori, pertenentzia hori nabaritzen duzue? Bai, nik ustetuko gehiago daula bain talde honekin, baita berri ere ilusionante da, azkenen jende gazteak da, horre jende gazte gehiago imoitze egiten dio, eta gero ere bai, azkenen guraso asko ere bai eta animatzen nahi diez, ikusten du, emaitza onak gai dela etortzen, eta ustet herrintzako ere bai Bilkoin beti izan dela kirolan erreferente bat herrin, eta ustet aurten gauzak ondo dihoazten ez, jendea oso ondo da biela. Zenbat talde dituzue? Talde bakarra. Talde bakarra. Badakizue, ni baino hobeto, hor beharko duzula ere garatu, arrobiarekin pikin bat, erraza izango hori denak kudeatzeko, eta pentsatzen dut ere, lehorretatik Tolosaldea edo beste lekuetara muituko da jende gazteena, baino hori beharrezkoa izango da, ez taldea garatzeko. Bai, hasiera baten egon da daude bi talde, baita neskan taldeare bai egon zan, hor gauzak oso ondo ziguaztenen izan zan, porque azkenen ondo jutek iten dona da herri animatzen jutea, baino egie da, oaintxe hartan egoerare bai zaila daula, ze jende zarrak igual beste kirol batzune ohitu edo ez dituk egiten kirolak, eta jende gazte igual gaztegie da kategoria hauetan hasteko. Baina, bueno, bai azkenen beti olako gauza beti daude gure burun, eta jende animatzen bada eta apuntatzen etortzen bada, aurrea emateko pres gaude. Pentsatzen dut, aipatu duzu lehenago, igotu nahi dugu. Beste txapelketa batean kokatzea, beste beharrak ere sortuko ditu, ezta? Bai, azkenen gu kopan jolasten nahi ginen, baina bagenekin kopa azkenen zela ez entrenamendu bat, baina bueno, disfrutatzeko gauza bat. Eta ikasteko, aipatu dugun bezala ikasteko, beste futbola hori jakiteko nola den eta nola menberatu, eta beste gauza berriak ere ikasteko, beste talde batzuekin kokatzeko, eta beste formato batean, beste leku batean, leku arrotza ez da, leku arrotza baina dut esan, ezberdina dala. Bai, playoffeko partiduk honen antza gehiago daukete beste batzuen antza baino, orduan
ondo datozolako partidu jolastea. Eskarmentua zuentzat. Bai. Egun batian eseri, hausnartu, eta esan, bueno, kontuz, handik joan behar dugu, hemendik ez, kontu guzti horiek, ez da? Bai, eta azkenen hori da. Helburue argi dakeu, hortako lanen gabiltz, eta oraindik asko falta da aurrera emateko helburuei. Jondi zer da, zuen iparrorratza, zigortzen duena, laguntzen duena, nola da zuen harremana berarekin? Bai, oso implikatua da taldean. Bai, Jondi azkenen bai herriko pertsona da, orduan gutzak hori bai ondo da torroi. Betianik ezautu deu, eta azkenen bilkoinei azkeneko urtetan igual pasatu zaio gehien bat entrenadorekin problemak eduki ditula, o ez dioen entrenadore fijo bat denbora oson, eta urten egia asko laguntzen dola bai entrenamendu aurre emateko, bai gaizkiten duen bronka botatzeko, animatu ardaren animatzeko, eta hortan eskerrak hori nabaritzen da, ez da? Bai. Nabaritzen da. Bai. Batzutan ez zaigu... Bai, baina hori beti etatzen da. Batzutan ez zaigu gustatzen entzute, baina, bueno, batzutan jakin behar da, entzun, jarraitu behar da ikasten da, lantzen da, eta gainditzen, eta zuzentzen, akatsa guztiak, ez dago besterik. Ez dago besterik. Eta beste txapelketa horretan nahi balin baduzu jolastu, hobetu beharko duzue. Hori argi eta garbi. Zuek esarete taldeik, bueno, gu jolastera ateratzen gara, eta geho, bueno, ikusiko dugu azkenean ez, argi eta garbi nahi duzue igotu. Eta igotzen balin bazarete, badakizu zer den hor aurrean, ez da? Bai, azkenen salto handia da, gero ja Liga Baska dator, eta hor badakigu salto handia da, zer batzuk jogak lastu deu, eta hor duen egia da, badakigula Jondin beharrak dugula. Zuen aritik orduan hartu beharko dituzue arazo guztiak, eta hor zuek ere konpondu eragozpen guzti horiek gainditu, eta zuen eskuetan izango da azkenean. Bai, azkenen gu badakigure bai altzako entrenadorek esatzen bezala favorito gehala, eta hoiola da, eta ez dakegu inungo problemai favorito bezala juteko. Nik esan nion, biktima ez zela, odei oso laguna dugu, baina ezagutzen dugu ere, eta aipatu zuen, psikologikoa dela hori. Baina zuek bat zenekiten hori ere. Bai, gu bagenekin entrevista horta zertozten, zerta hasieratik, baina, bueno, ez dugu preokupatzen, favorito bat mega favoritok izango gara, eta ez dakegu inungo problemik. Guk gure helburu hemen esaten dugu, gurea igoera igotzea da, eta ez dago inungo problemik jendea etortzeko, eta gure kontra jolastu beharko aurre egiteko, hasi que... Ze arraio gertatzen da Tolosaldeko inguruan, aritu futbolak duen eragina, nola garatua den, eta nola zaindua den, eta nola landua den. Bai, baina uste urtez urte geroz da talde gehiago ateratzen dila berrik, edo jende gehiago apuntatzen da. Bai, azkenen, zakit, horre bai, azkenen ikusten duzu lauburuk talde ona daukela, estruktura oso politxe dauke lauburuk aurre egiteko. Eta Tolosak ere bai badauke beste estruktura on bat Tolosalak. Eta gero handik ekipo txikik ateatzen jundie baita ondo dabiltzela, Janra bezala eta horiek azkenen aurten bai juvenil talde bat eta due. Eta gero bertatik inguru bertan, horretan, gero Lasarten ere bai, oso gertu dela, dut esan Idizabalen ere bai, orduan... Bai, azkenen futbola gero eta... Ordizin falta agian. Bai, ordizin, bai. Atea zuen urte batean, baina azkar guntzen. Azkar guntzen, bueno. Baina ala eta guztiz ere, inguruan bertan hor, ez da afizioa kontua bakarrik. Baten batek lana ondo egin du, edo talde batek lana ondo egin du eta ondo garatu du hori. Hori argi eta garbi. Bai, argi eta garbi dago. Erea geroz eta jende gehiago dago taldeetan, eta geroz eta jende hobea eta gogo gehiokin aurre egiteko honekin. Nola kudeatzen duzue berotasun hori zaleen artean? Kirol oso beroa da. Hainbeste kontaktu horrelako abiadurarekin, hori ni badakit gero hori gainditzen dela, eta gero beti gehiengoak lagunak. Beti hor pizten dela posporua, baina beti gehiengoak lagunak. Baina ez da erraza kirol bezala, horrelako abiaduren eta horrelako metxa duen kirol batek. Bueno, gure afizio badakigu nolakoa dan, bakigu oso sentikorra dela eta azkenen nolako gauzak uste honen pixka piztu iten die. Baina, gure bai usteet barrutiko lakala pixkat. Baina ez zuen afizioa bakarrik, Ez. Afizio guztia piztatzen da. Eskoria zara joan behar da jokatzea. Adibidez, adibidez, nahi esan, edo beste luke batzutera ere. Bai, baina gure bai barrutik azkenen hori transmititzen dugu ez, gogoi da keula eta aurre egiteko nahi alda dugu keula. Baina errespetuakin. Bai. Hori ere nabaritzen da. Hori garrantzitsuen ikusten. Baina nabaritzen da, ikusten da, kanpotik ikusten da hori. Bai. Azkenen geha jendea gogokin, baina hori errespetu beti uste aurrena daola. Batzutan
atzea guzten da, eta partidu batzutan itxusi gaitzi, baina, bueno, uste beti saiatzen gala respetukin nintzen. Nirengoan ez nuen nahi, esan nion, epaileari, torri zenean esan nion, gaztereraz, esan nion, me gustaría estar en tu pellejo. Bera azalean egotea... Bai, gaina espero zanolako partidu muitu bat. Muitu bat, regatik, aski komplexua. Bueno, ze laguntza dituzu herrian, udaletxe aldetik, eta gero zaleak, nola duzue antolatu bat aldea gutxi gora bera? Diru laguntza batzuk jasotzite udaletxe partetio, eta gero azkenen aurten indeuna da herriko patrozinadore asko sartu, eta horiekin azkenen aurre egiteko bastante daukegu. Hori oso garrantzitsua da, zeba legoertatuko mamila guztia, eta bertakoek laguntzea oso garrantzitsua da hori, eskertzekoak. Bai, erabiltze dite bai legorretako edo legorretako enpresak igualez, baina legorretako jendek dauzken enpresak patrozinadore zela erabiltzeko, eta oso guztua gaudei esan. Beti aipatzen dugu hemen, kirolean sartzen malen behuzu dirua, beti gizartearako garrantzitsua da, eta onura, ekartzen du, ez du kalterik ekartzen, baizik eta onura, eta garatu behar da kirola eta beste kontu. Askotan topikoa dira, eskegia da. Uste garrantzitsua da, kirolak, gero ere bai gaine azkenen gure herrin, justo enpresa baldin bakoizu uste interesgarria da gure, porque guk azkenen kamisetan zure izena jarriko dugu, eta herriko jende asko ikuste izkigu partidu, eta orduan bastante interesgarria da behientzare bai guri patrozinatzea. Bai, eta gero plazaratzen duzu Gipuzkoan, eta Euskal Herrian, kasu honetan ere, legorreta. Bai. Eta horrek beti bere eragina du. Bai, azkenen beti jendea fijatzen da, ez? Ikusten bado zure izena toki askotan ikusten bado, edo gehien bat argazkik igotzen diteuna sare sozialeta, edo azkenen beti hor gaude, orduan uste garrantzitsua da. Eta ligan, ze helburu nagusi dituzue orain, nola hartu behar duzue? Baina uste... Bidea? Bueltan falta dien lehenengo buelta bukatzeko 3 partidu, eta uste horiek afrontatu behar dauzkoela final bat izango balio bezala, eta gero bigarren bueltai, berdin, hobeto ez dut esango, baina berdin mantentzen hor burua hotza, lidergoa mantendu eta burua hotza. Bai, azkenen uste gaina ekipo asko gogo dizkigula, lehenengo junda eta ikusten. Ona da hori. Bai, motivazio berezia izango duzu horrela. Bai, azkenen gurire gustatzen zaigu ez, pixkat esatean bezala ser el centro de atención, eta orduan gusta gaude horrekin. Hori bere garrantzia du, Bilkoin Legorreta talde berezi bat, eta jokalari trebetasuna ikusi genuen lenguan, habilidezia ere bai, kompetentzia ere bai, eta nik uste dut jondi duen jokalari kopuru horrek gauza onak ekarriko ditula, bai herriarentzat eta bai zuentzat ere. Eta azkenean hor puntxan berriz ere izango zaretela. Bai, azkenean uste garrantzitsua dela iten dareuna, danak toki igualeak abeidatzen dugu eta azkenen jondi da gure timoia eta danak aurrak gauaz. Bera da, Iparrorratza, aipatu duzu neskak. Ze pena neskena. Gipuzkoan gertatzen ari dena neskekin pena da. Bai, gaina pena da, ze justo legorretan aurten bai berriro saiatu die talde bat ateatzen, eta hortxe ondi talde ateatzeko, azkenen ez dut atera. Baina, bueno, jakiteko jendek ere bai legorretan gogoa daula neska talde bat ateatzeko. Eta ilusio egiten badira. Leku askotan, baina azkenean gero txapelketa bat behar du, hori da kontua, txapelketa bat behar da. Bai, danak Gipuzkoatik kanpo dabiltz, eta orduan hori atzeak agotatzen. Eta gero beste jokalari batzuek ezagutzen dugu Nafarroan, bai Bizkai aldetik, bai Araban, pena da. Bai, pena handia da, egizan. Pena handia da. Bai, logorretan saiatu ziren Tolosako neska batzukin eta elkartzen, baina azkenen ezin izan zuenin. Baina azkenengo asko uki behar dago baita egunero Araba juteko, etxen partidua eta beti Araba. Baina, bueno, gogoa dago, así que nahi baue atako guenik ustet. Bueno, eskertuko dugu, Martin Iraola, eskerrik asko gurekin izateagatik. Zure taldekideak ere bai eskertuko ditugu. Ez dugu esango nortzu diren. Ez dugu esango nortzu diren, beste egun batean. Baten bat azalduko da, baten bat azalduko da, izketa eztabaida bat izateko hemen. Eta bueno, igoerakin batera.
zuzen ere, ez da? Bai, orduan danak azalduko da. Denak azalduko da. Bai. Playoff horiek jokatzea, bai, helburua da, baina erronka bat ere, ez da? Bai, baina 3 urte nik playoff galduet eta beste bat ikusiet galtzen, eta azkenen pixa gafe bezala gabiltz kontu horrekin, aurten hasten ditu dut azkenen kategori honetan jende asko kutsin do, eta aurten ezin zaigu eskapatu ja. Ja, herriri ilusio bat eman barko zaio. Beste galdera bat egin behar ez dut, bi erreferente ditugu aurten, alde batetik Lauburu, denboraldi zoragarri egiten ari da, Antiguoko sartu eginda, Gipuzkoako areto futbolarentzat ona da, bi talde horiek erreferente bezala izatea bigarren B maila horretan? Bai, nik uste baietz, gaina Lauburu oso ondo dabil, oso ondo lidergoa eta bai. Eta Antiguoko hori bai hortxe dabil beti bilida horri 2. mailatik gertu eta oenten 2. B mailan, eta uste baiet. Uste azkenen ikustea erreferente horiek behaiek aldutela eta pentsatzea berguk zebatzin deun, eta uste toi ondo datorrela gure gogo jokin aurrek gaiteko eta Gipuzkoako areto futbola behar duen maila igotzeko. Eskertu behar dugu Bilkoin Legorreta, alde batetik taldea, kirolari mesede handi bat, zuen egitura, zuen antolakuntza, garrantzitsua da, zuen espiritua ere, zuen bihotza, eta plazaratzen du ezalako Legorreta Gipuzkoan eta Euskal Herrian kirolarekin, eta kirolaren bitartez, eta horrek ere bere garrantzia du. Martin Erola, eskerrik asko gurekin izateagatik, ez dakit beste leku batera joan behar duzun jokatzera, ez dakit zue helburua horretik dagoen, baina bitartean, hemen Legorretan eta Bilkoinerekin, pentsatzen dut, igotzeko itxaropen horrekin, eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Zorte hon, eta ikasi behar da beste futbola hori ere, enberatzen. Kasi, bai. Playoffetarako oso garrantzitsua izango da. Pentsatzen dugu. Bai, lehenengo partidu hau batzu dazke, altzat hauek aurretik. Bai, baina horiek eskarmentua dute eta zuek ere horrela hartuko duzu eskarmentu osoa.